Kaixo, ni Markel naiz eta gaur erromatarren galtzeari buruz hitz egingo dizut. Erromatarrek galtzarak eraiki baino lehen lokatzezko errepideak zeuden, eta garraioa oso zaila izaten zen, batez ere euria egiten duenean. Baina erromatarrek galtzarak asmatu zituzten, garraioa azkarrago izateko. Galtzaren ertzetan, urateratzeko estoldak egiten zituzten, eta oinezkoak pasatzeko espaloiak egiten zituzten. Materialak. Material ezberdinak erabiltzen zituzten, adibidez, lurra, harrikoskorrak, losak, eta maila ezberdinetan kokatzen zituzten. Erromatarrek Kristo aurretik 312. Urtean hasi ziren galtzarak egiten, eta 1000 kilometro baino gehiago eraiki zituzten. Erromatarrek imperioak konkistatzeko erabil zituzten. Horrela erraz mugitzen ziren imperioko legionarioak. Hispaniako galtzar importanteena Via Augusta zen. Kaizetik Erromara iristen zen eta 2750 kilometro luze zeuzka. Galtzara guztien artean, Via Apia izan zen garrantzitsuena. Bere luzera, 540 kilometrokoa zen, eta Kristo aurretik 312 urtean egin zen, eta Erromatik Brindisiraino igarotzen zen. Euskal Herrian, bi galtzara garrantzitsu zeuden. Via Akitania eta Via Pisolaka. Gaur egun, aztarnak ikus daitezke Iruña beleia. Galtzaran Gipuzkoan. Gipuzkoan ere galtzaren aztarnak ditugu, adibidez, Aizkorri mendian. Eskerrik asko entzuteagatik. Agur!